Ni Irati Diez-Olazabal naiz, orain dela 12 urte hasi nintzen Akaban lanean eta merkatuen arduraduna naiz. Ainara Diez-Olazabal naiz, duela 13 urte hasi nintzen Akaba proiektuan lanean, eta hasieran salmentetan nenbilen, gero ere marketing eta komunikazio taldean lanean aritu nintzen, eta orain produktuaren garapenean ere banabil. Ni Uxue Diez-Olazabal naiz, Akaban urtebete daramat, lanean, eta merkatuz berdinez gain marketing digitala eramaten dut. Akaba orain dela 35 urte sortu zen enpresa da, bere garaian gure aitak beste bi sozioekin sortu zuen enpresa, eta hasieratik beraiek oso argi zeukaten aulkiak egin nahi zituztela, baino diseinu eta bereizgarri ziren aulki batzuk mundu mailan saltzeko. Gure produktuak espazio irekietara egokitu nahi ditugu. Egun ofizinetan espazio irekiak oso garrantzitsuak dira, jendea topatzen den tokia, lan egiteko modua informalagoa bihurtzen den espazio horietan produktu berriak behar dira, eta hor nahi dugu Akabak produktua ateratzea. Guretzako digitalizazioak onura asko ekarri dizkigu azkenean, bereziki komunikazio aldetik, bai bezeroekin daukagun komunikazioak, azkenan teknologia berriak asko lagundu digu komunikazioa azkarragoa izaten, bai e-mailari esker eta bai bideokonferentziak egiteko aukera horri esker, eta gero baita ere marketingaren ikuspuntutik, teknologia berriek azkenean ematen diguten aukera da gure marka beste herrialde askotara hedatzea aurrekontu txiki batekin eta aukera berriak zabaltzea merkatu berri horietan. Erabiltzaileek oraindik agian ez dute ondo ulertzen zer dan diseinuzko produktu bat erostea, eta ez da bakarrik polita izatea, beste faktore asko daude atzean. Adibidez, esan dezakegu diseinuari buruz hitz egiten dugunean ez da aulki polit bat egitea. Guretzako diseinua da erabilgarria izatea, kalitatezkoa izatea, iraunkorra, gaur erosita eta hemendik 10 urtetara aulkia ondo egotea, diseinua esaten dugunean atemporala izatea, azken finean beste faktore batzuk dira guretzako garrantzitsuak. Guri gustatuko litzaiguke kliente finalak ondo ezagutzea, baina egia da gaur egun gure diseinua, gure produktuak daudela bideratuta arkitekto mundura, diseinatzaile mundura, orduan berez beraien laguntzarekin saltzen dugu. Bai orain dela 20 urte diseinua zegoela gure mailan, produktu mobiliario mailan. Produktuak bai ziren oso bereizgarriak diseinuaren arabera, herrialde desberdinen arabera, Italiako diseinua, Eskandinaviako diseinua, baina gaur egun globalizazioak egin duena da diseinu berdina aurkitzea beste herrialde batzuetan. Gaur egun ikusten dugunean aulki bat, mahai bat ikusten dugunean, ez dakigu izan daiteke Estatu Batuetako diseinua, izan daiteke Frantziakoa, Italiakoa, globalizatu egin da pixka bat. Bai, azkenan digitalizazioa areago doa, hitz potolo bat da, handia, eta digitalizazioa enpresaren arlo ezberdinetan eman behar da. Azkenean, produkzio aldetikan, automatizazioak azkenean ekar dezakena da produktibitatea handiagotzea eta areagotzea, orduan oso garrantzitsua da digitalizazioa enpresako arlo ezberdinetan ematea. Teknologia berriak dominatu behar dira eta horretarako segurazki perfil berriak ere behar dira ofizinan. Baina, azkenean jendeak egin behar duna da ere irekia izan, flexibilitatea izan, lan egiteko modua taldeka ez da hain bakartia. Orduan kolektiboan gehiago egon behar gera, ondo ezagutu, eta horrelako ezaugarriak oso garrantzitsua dira egun ofizinetan. Fabrikazio aldetik adibidez, teknologia berriek malgutasun handia ekarri digute. Bereziki 3D teknologiak adibidez prototipoak egiterakoan laguntzen digute askoz ere zehatzagoak izaten diseinu bat aurrera ateratzerako garaian. Ni sartu nintzanean, Akaba jerarkikoagoa zen, baina egia da, hasi ginen lanean berehala
jerarkia horiek puskatzeko eta taldeka eta prozesuka lan egiteko. Baita ere egia da gure sektore honetan emakumearen papera egun oso garrantzitsua dela. Ni gogoratzen nahi duela 13 urte hasi berri nintzanean emakume oso gutxi topatzen nituen. Eta hori ere aldaketa handia izan da. Oraindik ez gera berdintasunera iritsi, baina emakumearen papera egun garrantzitsua da gure mundu honetan.